Transmisio elkarteari, berriz ere transmisio diskinitako saio honetara etortzeko gonbidatzeagatik. Laugarren urtea dut, honat edu naizela nire ekarpena egitera, eta nire bezala zuetako baten bat ere lau urte zaritu baldin bada hemen, somatuko du agian honezkero aditu izkida zenbait ideia. Ez bat saiatzen da berdizen bere burua tiro baino. Hamiz gauza ezberdin ezin diterran urtetik urtera. Beraz, barkazazue, alarkatzen gara. Gaur, hausnarketa bat ekarri nahi izan dut, hain familiak euskarari iraganazteko egungo estrategietan ze leku izan beharko duten, ze rol eman beharko litzaioken. Hau da, euskararen jarraipena eta gizartean euskara azkartzea, sendotzea, dugula zer egiteko eslitu beharko litzaioken familiari, edo zer egon beharko luken familiaren eskutan euskararen ondorengoen ganatze horretan. Eta nik nire ekarpena 3 mailatan ekarri dut, alde batetik maila teorikoan, maila aplikatuan ere, eta maila eratzailean. Maila teorikoan paradigma moduko berri bat proposatuko dut, maila aplikatuan hizkuntza politikarako zenbait gako emanen ditut. Hau da, paradigma horretatik ondorioz hizkuntza politikan edo eskuartze soziolinguistikoan kontuan hartu beharreko zenbait kontu, eta maila eratzailean komunikazioari helduko diot. Deus baino lehenago, horri heldu baino lehenago dena dela paradoxa bat aipatu nahi dut, paradoxa hori agerikoa da, erran izan dute, euskararen transmisio arloan aritzen direnak, aritzen garenok, nolabait somaki izan dugu, familia bidezko transmisioari, hizkuntzaren belaunez-belauneko jarraipenari funtsezko lekua aitortzen zaiola, bai soziolinguistikan, ikerketan, edo maila akademikoan, edo alor zientifikoan, bai eta politikoan ere, baina ez ikerketek, ez hizkuntza politikek ez dute egin nolabait ardatz, ez dute bihurtu ardatz hizkuntzaren transmisio arrok berri hartio, nolabait berriki hartio, ez? Ikertzailek oro har ez diote funtsaren nolabait guneari heldu, transmisioaren gaian diot, egin izan diren ikerketek azkeneko hamarkada hauetan nolabait transmisioaren asala ukitu dute, ikuspegi gero aipatuko dudan bezalaxe kuantitatibo xamarrak erabili izan dire tradizionalki, eta gainera lan gutxi ditugu. Hain garrantzizkoa den arlo bati ze ikerketa gutxi eman zaien eskaini zaion denboran, horrek atentzioa ematen du. Hizkuntza politikaren arloan gauza bertsua, ez? Funtsezkotasuna aitortzen zaio gaiari, baina 70. hamarkadatik abiatu ziren hizkuntza politikak, batez ere hiztun berriak, sortzera zuzenduak, hizkuntzaren transmisio kultural izeneko horri, eskolaren bidezko euskalduntze horri eman zioten lehentasuna. Eta bai, aitortzen bazen ere familia bidezko transmisioaren garrantzia,
etzen programa, politika, beresi, sistematikorik eratu, azkeneko urteoketan gauzak aldatu badira ere. Batez ere, elebiko irakaskuntzaren inguruko arazoak ukitzen ziren, Euskara bigarren hizkuntza ikasten zuten ikasleen gaitasunak aztertu, eta gero horretako kezkak ziren batez ere hizkuntza politika egiten zuten horien buruetan eta eskuetan zaudena. Ondar urteoketan aldiz, esparru informalari, familiaridezko transmisioari, eman izan zaio garrantzia eta ikusten dugu kezkak, ikerketak, eskuhartziak, ugaldu eta horren froga azkenean jardunaldi hau bere izan daiteke eta tankera honetako bertze batzuk monografikoki gaiari heldu nahi diotenak. Nik dena dela badut susmo bat, eta susmo hori da soziolinguistikan maila teorikoan edo paradigma arloan erranen nuke joan izan garela maila aplikatoren atzetik edo egiten zenaren gibeletik. Iruditzen zait, eta gaurko ekarpenak horren froga dira, horren erakusgarri dira, teknikariak, hizkuntza dinamizatzaileak, urtea dituztela, haien bi hamarkada, baituztela, euskararen transmisioari bertze modu batez heltzen, bertze batzuk egiten, baina nire idurikoz, inolako teoriaren itzali gabe. Ez dago horren inguruan paradigma bat, koherentzia ematen diola, egiten diren hainbat gauzari. Niri horrek kezka eman dit, zertaz, pentsatzen dut beti laguntzen duela eredu teoriko bat, ez? Hain zuzen ere, hauniz aldiz kontzeptuak ideia dira, nola baiteko betaurrekoak ikusten duzunari ongi antzemateko, ez? Eta nire kezka ez ezik, nire ekarpena ere, saiatu naiz horretatik bideratzen, ez? Ikus dezagun euskarari iraunaraztean ze leku aitortu zaio familiari, galdera hori planteatu dut. Eta euskal soziolinguistikoa, sortu zelarik ze leku eman zaio, nola landu izan den familia hori azaldu baina lehenago, ikus dezagun gure tradizioan. Hau da, euskal soziolinguistika eratu baino lehenago, ze leku ematen zitzaion familiari euskararen arloan edo ze harreman ikusten zen euskararen eta familiaren artean. Gero ikusteko, azken batean euskal soziolinguistika 1970 hamarkadan sortzen delarik, nolabait nondik etortzen zizkion, nolabait oihartzun ideologikoak, ez? Edo ze egoeratatik abiatu zen. Eta adibide bat ekarri dut, bertze honitz ekarri nintzake, baina bat ekarri dut, ikusteko familiaren eta euskararen artean ze lotura zagon. Zuek kokatzeko pixke bat badakizue, 19. mendearen akabaialdean eta 20. mendearen asmentan, nolabait zenbait hamarkadatan, 5-6 hamarkadatan, gertatu zela euskal kulturaren loraldi edo euskararen kulturaren aldeko mugimendua eusko pizkundea deitu izan dena. Eta hor familiaren eta euskararen arteko solotura zehatzak sortu ziren. Euskara ikusten zen euskal kontzientzia historikoaren gordailutzat, euskararen iraupenak karriko luke euskal gizartearen alderdirik tradizionalanen bermia, familiarena, erlijioarena, gure erakundeen autonomiarena, euskal moralarena. Orduen tankera horretako lotura nabaria zen. Zer ematen du atentzioa? 60. hamarkadan eta ia 60. hamarkada hasteko nolabait hasi urren zagolarik harrapatzen ditugula oraindik ere
horrelako usaiak, ez? Eta nik ekarri dudan pixka bat zuek ideia egiteko edo irudikatzeko adibidea hortik doa. 20. mendearen hasmentan, Iruñean sortu zen euskeraren adiskideak izeneko elkarteak, sariak ematen zizkien euskara zegiten aurre egi. Eta haien gurasoei ere nolabait eskerrak edo zorionak eman, hain zuzen ere hizkuntza transmititu zutelakoz. Hori 20. hamarkadaren hasmentan. Eta 60. hamarkadan ekintze hori bera harrapatzen dugu, ez ja elkarte batek egin, baizik eta kutsu instituzionala duela, Nafarroako Foru Aldundiaren barnean sortu zen Bianako printzia kultura erakundeak bideraturik, eta aurrei takera honetako diplomak ematen zizkieten Nafarroako diputazioak eta bere izenean Institución Príncipe de Bianako euskera bizkormen sailak ludiko hiztun zaharrenetakoak Nafarroako eta Espainiaren ederkundan euskera dakilakoz saritu izan da, hor, pasontan neskatiko batek izena, bere gurasoei euskeraren iraupeneko lanetaz esker ona erakutsiz, agerkari honekin, Iruñan, 60ko data du, baina 66 arti horrelakoak ematen ziren, ia 60. hamarkadan, ez? Honekin batera diploma ez ezik, Nafarroako kutxaren kartila ematen zizkieten diru pixka batekin, 250 peseta eta edo hola ez, hemen ikusten da. Eta interesgarriena da, kartilaren barneko aldean agertzen den testu bat. Querido niño, la Diputación de Navarra te da este premio al mismo tiempo un buen cristiano, aplicado, trabajador, con objeto de que el día de mañana seas hombre de provecho en el servicio a Dios, a Navarra y a España. 76 urte bitartean horrelako, hau ez da nolabait utxala ez, euskal soziolinguistika sortu zen oraindik ere familiaren eta euskararen artean horrelako lotura, horrelako ikonizazio garbiak zaudelarik, ez? Euskara ikusita familiaen eta bertze balio, bertze eduki, bertze hainbat elementuren gordailu eta bermea, ez? Orduan, heldu dezaiogun orduan euskal soziolinguistika sortu eta familiari zer leku eman zaion. Euskararen eta familiaren artean nola aztertu den, nola ukitu den harreman hori. Usten dugu 60. hamarkadan, 60. urtean berean egin zuen Sánchez Carrionek bere liburu ezagut hori, antropologiko samarra dena, la situación del vascons de la provincia de Navarra, 62. argitaratu bazen ere, eta adituek hortan kokatzen dute euskal soziolinguistikaren asmenta. Hor Sánchez Carrion, gero Pedro Irizar, Ángel Irigaray, Jose Ángel Irigaray, horiek izan ziren, hamarkada horretan lehen urte horietan nolabait euskal soziolinguistika lehenbiziko lanak hasi zirenak egiten, gero etorriko ziren Iñaki Larrañaga, Siadekoren lehenbiziko lanak, eurekin zizkienak euskal zendiak argitaratuak, eta orduan ikus dezagun nola landu da euskararen eta familiaren arteko harreman hori euskal soziolinguistikan. Batez ere, lan nolabait itermolde soziologikokoak izan dira usuenak. Lan makro-soziologikoak, zenso erroldetan eta inkesta soziolinguistikoetan oinarrituak. Lan hauetan, eta horien adibide batzuk adituto, Larrañaga, Siadeko, Eusko Jaurlaritzarenak, badira banitzez ere gehiago, lan horietan
guraso euskaldunek aurrei euskaraz transmititzen dieten ala ez itxuratzeko zenbait datu kuantitatibo ematen dituzte, datu horiek gurutzatzen dituzte zenbait elementurekin, adibidez gurasoen euskara gaitasunarekin, bizitokiko egoera soziolinguistikoarekin, baina haur horiek nola hazten diren euskaldun, hau da, haur horien nolabait hiztun bilakatze prozesuaren gainean ez digute ia deus argitzen. Badira bertzalde ikerketa mikroagoak ez dituztenak hartzen unibertso handiak, izan inkestak edo erroldak edo inkesta soziolinguistiko zensuak eta mikroagoak direnak, normalean herri tikitan, normalean euskaldunetan egin izan diren lanak, eta hauek normalean sakontasun handiagoa dute. Mikrokuantitatiboa diren ikerketa, nolabait itxura antropologikoa dutenak, hauen aurrekaria izan izateke arestian aipatu batzuenan lana Sánchez Carrionena. Eta badira, adibide gehiago, dena den haunitzez ere urriagoak dira kuantitatiboak baino, ez? Sánchez Carrionena hor duzue, gero Egizeren historia soziolinguistiko historikoan, Nafarroan Uitzi herrian egina, Jone Miren Hernandezek Lasarten egin zuena, baina hemen kokatuko genuke adibidez Teresa del Valle korrikaren gainean egin zuena, edo Jaki Urlak Usurbilen egin zuen ikerketa. Eta hauek eman dute bai, haunizez ere ezagutza sakonagoa hizkuntzaren transmisioaren, hizkuntzaren familia barneko egoeraren gainean. Dena den, soziolinguistikan euskararen transmisioari heldu izan zaion modu aztertuta, lan hauek azterketa kritiko bat eginda, zerrendakatu ditut nire idurikotz hauetan agertzen diren ezaugarri nagusiak. Edo normalean, batez ere lan kuantitatiboek izan duten joera, ez? Realitatea ikusteko. Eta lehendabiziko ideia da, transmisio kontzeptuan oinarritu direla. Egia da, transmisioarekin batera, bertze kontzeptu batzuk ere agertzen direla. Adibidez, euskararen jarraipena, edo ondorengoen ganatzea, edo hizkuntza komunitatearen ugalketa, edo erreproduzioa, baina nagusiki transmisioa da ardatza lan hauetan. Eta transmisioarekin batera ama hizkuntza da kontzeptu nagusia. Ama hizkuntza eta horrekin batera erran behar da lehen hizkuntza ikasten den garaiari bakarrik begiratzen diotela lan hauek. Bertzalde batetik, hizkuntzaren bi transmisio mota bereizi dituzte. Bat, familian gertatzen dena, eta transmisio naturala deitu izan diote transmisio bide horri, eta bertze bat eskolan gozatzen dena. Eta transmisio molde honi kulturala edo formala deitu izan diote. Eta batez ere lehenari begiratu diote, familia bidezko transmisio horri. Eta bi transmisioen arteko elkarreraginetan ez dira barrendu, ez dute sakondu horretan. Ikergunea etxera edo familiara mugatu dute. Eta erabilera eremu hori ez dute bertze erabilera esparruekin harremanetan landu. Isolaturik aztertu dute. Eta ez aldi berean aztertu eskolan zer gertatzen den, edo plazan zer gertatzen den. Datu kuantitatiboak, horrengoa, eta mikro kualitatiboak ez dituzte uztartu. Ez dute informazio kualitatiboz hornitu egiten zituzten ikerketa kuantitatiboak. Eta
eta oso guti dira bi ikuspegiek batera landu izan dituzten lanak. Gurasoen euskara ezagutza irizpide nagusitzat hartu dute eta maiz bakartzat. Gainera, guraso euskaldun bat bederen duten familietara mugatu dute azterketa. Eta gurasoen hizkuntza gaitasuna alderdi estatikotzat jo dute. Kontuan hartu gabe, umekiko harremanek ze biziten linguistiko bereziak hartzen dizkieten gurasoei. Horietaz ohartu gabe, ez? Eta azkenik, aita-amen eta orokorti helduren mintzaira portaerak baizik ez dituzte aintzat hartu. Ez dute aintzat hartu, ez aurren egintzailetasuna, aurren agentzia, aurrek ez direla jasotzaile hutsak, eta ez dute hartu kontuan adinideen arteko harremanen eraginkortasuna. Hau da, aurren arteko eraginak ze eraginkorrak diren hiztun bilakatzeko prozesu honetan. Orduan, hauek esan dira, nik euskararen eta familiaren arteko harremana euskal soziolinguistikan nola landu den kritikoki begiratuta atera ditudan ezaugarriak. Eta nire ustez kontuan hartu behar direnak euskararen transmisioaren inguruan edozein planteamendu egiteko. Eta orduan nik neurea egin dut, horiek kontutan hartuta. Orduan, nire ekarpenak hasieran erratezala eginen dut lehenbizi paradigmatik, gero hizkuntza politikatik eta gero komunikaziotik. Eta paradigmatik, gusten duzen bezala, nik proposatuko dut bai kontzeptu aldetik, bai eragingune edo eraginbide aldetik eta bai eragileen aldetik aldaketa batzuk. Eta lehendabiziko aldaketa da ardatza izan den kontzeptu hori aldatzea. Eta transmisioa, orain artio erabili izan den kontzeptu hori, eta kontzeptu horrek ekarri dituen mugaz oharta, transmisio kontzeptuak ikusezin uzten dituen zenbait alderdi funtsezkori erreparatzeko bide ematen du sozializazio kontzeptuak. Nik ez dut asmatu, noski, gaur ez dute ekarri bereziki aipamen bibliografikoak nahi duena gero aski du eskatzea, baina 80. hamarkadaren erdialdetik aintzina Estatu Batuetan garatu da teoria eta aski lan daude language socialization ikuspegitik, ez? Nik batez ere teorikoki hortik edan dut. Arestian erran bezala, transmisio ardatz duen paradigma horrek ama hizkuntza du kontzeptu kutxuna, ez? Eta ama hizkuntza horretan paratzen du helburua. Xedea hor dago. Eta nire idurikotz ez da egokia. Nik egiten duen proposamena da euskararen belaunez-belauneko jarraipen arlo honetan helburua paratzea ez ama hizkuntza kontzeptuan, baizik eta aurren arteko komunikazio egoera ez instituzionalizatuetan euskaraz egin dezaten. Hori da helburua. Esalduko dut pixka bat, zer da komunikazio egoera ez instituzionalizatua. Jean-Claude Corbeil, soziolinguistak, definitzen ditu komunikazio egoera instituzionalizatuak, erabiltzen den hizkuntza ezarrita duten jarduera edo komunikazio horiek, adibidez eskola izan daiteke bat, ez? Baina badira, hainbat komunikazio egoera ez instituzionalizatua direnak hizkuntza aldetik. Ez dute nolabait ezein hizkuntza ezartenik. Adibidez, pasten baldin bazarete, Eibarko plaza batetik, eta baldin badaude batzuk jolasian aurroiek orduan zertan hitz egiten duten, ze hizkuntza erabiltzen ari diren, hori zain izateke aurren arteko hizkuntza erabilera egoera komunikazio egoera ez instituzionalizatu bat, ez?
Eta nik orduan nire ekarpena, nire proposamena izateke helburua baratzea hain zuzen ere horretan, eta ez ama hizkuntza kontzeptuan. Ama hizkuntza kontzeptuarekin luzan inteke nahi luzatuko, ez uzarako denborarik, baina ideia bat bakarrik aipatuko dut, ama hizkuntza kontzeptua izan daiteke operatiboa neurolinguistikoki, izan daiteke operatiboa kognitiboki, leheneziko saioan entzun dugun bezala, baina soziolinguistikoki eta batez ere euskararen belaunez belauneko jarraipenaren arlo honetan ez zait iruditzen baliagarria. Benetan, ez zait iruditzen baliagarria, kontzeptu estatikoa, eta benetan deus gutxi erraten diguna, zertaz ez digu erraten. Ama hizkuntza per se, deus ez diguleko zerraten, hiztun horrendako hizkuntza hori izanen ote den nagusia, usuena, maiteena, eta aurrak dituelaik umeekin erabiliko duena. Ez digu erraten, oso kontzeptu estatikoa da. Eta transmisio paradigma honetan, lehenago erandu dana, lehen hizkuntza ikasten den garaiari soilik begiratzen dio, eta orduan ez du kontuan hartzen hiztunek egiten dituzten ibilbideak. Eta hiztunek ibilbideak egiten dituzte. Eta hizkuntza gaitasuna aldatzen da, eta batez ere gurea bezalako hizkuntza batian. Inolaz ere ez da egonkorra. Eta batez ere hauen kasuan, ez? Arestian egon dudana, ama hizkuntzak per se ez digula deus erraten, hiztun horrek zeharan handoen hizkuntzarekin, urtea pasaka. Oso polita da, Galiziako hizkuntzalari batek, Ricardo Carballo Calerok, errandakoa, berak erran zuen, hobe genukela, lengua materna zitzein beharrean, lengua filiales, ez? Hau da, ez hiztu batek zein hizkuntza ikasi duen lehen, baizik eta zein hizkuntza hautatzen duen gero umeekin hitz egiteko. Horretako nik uste dut hori dela funtsezkoa. Eta katalanak hasi dira erabiltzen families mutants, familia mutanteak, zena ere, familia mutanteak. Zer errateko? Errateko hain zuzen ere, gurasoek eta seme-alabek ama hizkuntza edo lehen hizkuntza bera ez duten familia horiek. Hau da, agian, katalana bigarren hizkuntza duten guraso batzuek deliberatzen dute, nahi dute egiten dute, gero aurra dutelarik, aurro horiek hasi katalanez. Eta, nik uste dut, hizkuntza bereskuratze prozesuan, euskara beretu, euskara bere egin eta gero etxekotu duten familia horiek eta umeak izan dituztelarik euskara lehen hizkuntza transmititu duten familia horiek, nik familia mutanteak nizkiek dituko, familia bihurrarazleak adibidez, bihurrarazleak ez, zergatik egitutelako euskararen galtze prozesua den itzulgarritasuna gauzatu. Hau da, nik uste dut olako belaunaldi, mini belaunaldi bat lortzen den herrietan egoera aldatzen da, ez? Orduan, kasu horietan, ama hizkuntza eta kontzeptu bat, baina ez da nire ustez bereziki interesgarria eta ere gutiago nolabait gure xedea, gure helburua hor jartzekoa, ez? Orduan, paratzen baldin badugu gure xedea edo helburua aurrek egiten duten erabilera berezko, arkabe, libre, aske horretan, nolabait familiaren rola ere aldatzen da. Eta aldatzen da familia guztiendako, ez? Euskara ez dakiten gurasoendako, helburu ez baldin bada, euskara ama hizkuntza aiseago implikatzen aldute beren burua horretan, ez? Nik ez dut irakasteko aukerari, baina bat dut aukera baliabideak bilatzeko nire aurrak ikas dezala, ez? Eta euskara dakiten familiek iparra dute bertzen nun baiten. Ez bakarrik jakite edo
gaitasunean, enbaizik eta aritzean, eta erran bezala ez, aurren arteko harremanak euskaraz izan daitezela horretan. Hau da, balio handia hartzen dute ez bakarrik gurasoen gaitasun horrek, bezik eta gurasoen hizkuntza balioek, portaerek, ereduek eta bar, ez? Eta guraso guztiena, ez bakarrik euskara dakitena. Aipatu dudan bezala, nik uste dut interesgarria dela euskaraz dakiten gurasoak ere inplikaraztea honetan, aurrak euskaldun azte honetan. Zenbait proposamen edo zenbait ideia sortu dira goizean, ez? Eta nik uste dut gurasoen hizkuntza gaitasunari batzutan gehiegizko garrantzia ematen zaiola. Badu, dudarik ez, badu, baina nire ustez ez da funtsezkoena gauden egoeran. Eta eranen dut zergatik. Nik egindako ikerketetan garria agertu da. Aurrak euskaldun azteak zer ikusteko zuzenagoa duela gurasoen jarrerekin, hizkuntza balioekin, eta nolabait gogoekin, ezenez hizkuntza gaitasun hutsarekin. Hauniz aldiz, transmisore onenak ez dira hizkuntza gaitasun hoberenekoak, baizik eta implikazio gogo eta jarrera hobera dutenak. Hebreraren biziberritzea gertatu zelarik, 19. mendearen bukaeran eta 20. mendearen hasmentako hamarraldi horietan, gertatu zen aldaketa handia, nolabait sortu zirelakoz guraso belaunaldi batzun erago familienetan antzekoak ez, hebreiera hasi zirenak erakusten aurrei. Eta Esposkik, soziolinguistak, dio, beti pentsatu izan da, haien umeekin hebraieraz mintzatzen hasi ziren biziko gurasoiek arrontungiz egitera hebreiera. Hala zen, horiek ziren hiztunik onenak, edo bertzerik gabe ziren motibatuenak, edo gogoa handiena zutenak. Nolabaitik ere ikusi izan dut hori nire ikerketetan. Euskaraz aurrak aztea deliberatu zuten aurrek, hasiera batean bederen, igual gaitasun nahikoa zuten, ez arront ona. Baina, prozesu dinamikoa da. Eta gurasoen hizkuntza gaitasuna ere ez da estatikoa inolaz ere. Eta prozesu horretan aldaketa nabarmenak ikusten ziren. Gero bai gaitasun honeko bihurtu ziren, baina hasiera batean bertze elementu batzuk, eta ez gaitasuna hutsak bultzatu zuen hor prozesua. Orduan, funtsean, nire idurikotz, sozializazio kontzeptuak balio digu transmisioak ikusezin utzitako hainbat alderdi interesgarri ikusteko, ohartzeko horretaz. Bertzenaz, transmisioan, lehenago Eduardok egan bezala, ezarritako molde vertikal horretan hainbat elementu gelditu zaizkigu tradizionalki ikerketa soziolinguistikoan kanpo. Gero, bertze elementu batzu, eragingunea edo eraginbidea. Familia izan da transmisioaren paradigman, gune bakarra horri baizik etzaio begiratu. Etxeari, zer gertatzen zen etxean, zer gertatzen den familian, zer egiten duten gurasoek, ez? Eta aldiz, sozializazioaren paradigman gauzak aldatzen dira. Haunitzez ere holistikoagoa da, eta ez hain familia zentrikoa. Familiak duela garrantzia, dudarik ez. Baina familiak bakarrik eusten aldio belaunaldi baten hizkuntza jabetzeari kuntzen gaineko, munduko hizkuntzen gaineko txostenak, UNESCO egina. Familian bakarrik transmititzen diren hizkuntzak galbidean daude. Asten zara pentsatzen, eta duzu, familian bakarrik transmititzen baldin badira,
dudarik ez. Eta gure historian hori gertatu da. Nik egindako ikerketan ikusi izan dut Euskararen historia hurbilean hainbat herritan, hainbat herri osotan batzutan edo herri zati batzuetan, Euskara galdu zen ez gurasoek etzietelako hitz egin seme-alabei euskaraz, baizik eta gurasoak zirelakoz aurre hitz egiten zieten bakarrak. Hau da, etxetik atera eta hizkuntzaria galdua zuen gizarte komunikaziorako balioa, plazan, eskolan, bai? Eta orduan garbi da bakarrik familiari eta etxeari begiratzen dion ikuspegi batek uzten duela kanpoan Euskararen belaunez-belauneko jarraipenean eragiten duten hainbat faktore garrantzitsu. Etxeetan gertatzen dena gainera zer ikusi du hizkuntza kanpoan duen egoerarekin. Eta nolabait etxean hizkuntzarekin zer egiten den ulertzeko gakoak, motivazioak eta arrazoiak ez daude etxean. Soilik ez, kanpoan ere badaude. Beraz, sozializazioaren paradigman bertze ikuspegi holistiko, orokorragoa proposatzen da, eta etxean eratzen diren hizkuntza elkarrekintzek eta hortik kanpo umeek dituzten bizipenek neska mutikoen hizkuntza sozializazioan batera jokatzen dute. Etxean zer gertatzen den, plazan zer gertatzen den, eskolan zer gertatzen den, ezin da banatu, ikerketan ere ezin da banatu. Zertaz, horrek denak osatzen du hizkuntza sozializazioaren egoera. Gurean gainera izan da tradizioa, ipatu batzuen lehenxeago, eskolan zer gertatzen den eta familia zer gertatzen den berezi aztertzeko. Eta ez da kontuen hartu, edo ikerketak ez dire bideratu bederen bereziki ikusteko familiaren eta eskolaren arteko harremanak. Familian gertatzen denak ze ikusteko du eskolan, edo eskolan gertatzen denak ze ondorio du, ze harreman du familiarekin, ez? Eta horrekin batera, kanpoan utzi da, ikuspegien honetatik kanpoan utzi da, aurrek beren adineekin dituzten harremanak, zer eraginkorra diren hizkuntza ikasteko, edo aisialdia, edo berez aurren hizkuntza sozializazioa eragingarri askotarikoa da. Eta nik ustuz familiek jakin behar dutela hori. Dena ez dagoela haien eskutan, eta ze eraginbide ugari dituztela aurren euskalduntze prozesuari, hiztun bilakatze prozesuari laguntzeko. Orduan, hizkuntza sozializazioa etxera mugatzen ez den bezala, eskolara ere ezin da mugatu. Ikuspegi holistikoa arront importantia da. Piskat, ibonek lehenagoa ipatutakoa gero helduko diot honi, etenak edo atomizazioa edo gainditu behar eta loturak egin, ez? Horrek ondorioak ditu hiztun bilakatzeko prozesuan. Eta eragileak, gurasoak ziren eragile bakarrak, gurasoak edo hierarkikoki gainean zauden bertze heldu batzuk, irakasleak edo guraso bakarrak transmisioaren paradigman, norazko bakarreko harremana zagon gainera, goitik behitik, eta aldiz eragile anitza eta elkar eragilea da proposatzen den paradigma berria. Ideia bat aipatzeko, transmisioaren paradigman aurrak izan dira azken batean hartzaileak, jasotzaileak, goitik heldu zitzaien ekarpen bat jasoko balute bezala inolako agentziari gabe, ez? Eta gure historia soziolinguistiko hurbilari begiratuta ikusten dugu ezetz. Haurrak eragile aktiboak izan direla, hizkuntza galtzeko prozesuan,
eta izaten ari direla, hizkuntza hori eskuratzeko prozesuan ez dut erran nahi aurrek eragin zutenik euskara galtzea. Baina, ez zuten modu pasiboan jokatu. Edo, beste modu batez aranta, hainbat herritan eta hainbat kasutan ikusten da nola etxe euskaldunetara aurrek sartu zutela lehenbiziko erdararen erabilera hori. Nondik? Erdara hutsezko eskolatik, erdara zaritzen zen plaza horretatik, adinkideekin egiten zituzten erdarazko harreman horretatik, hori etxera eraman zuten guraso batzuek, eta hori ere aipatu duzu zer garrantzitsua diren gurasoen hizkuntza balioak errateko etxean euskaraz, edo gurea euskaraz, edo nahi zuen bezala formulatuta, ez? Eta pixka bat hori egitatzeko, ez? Saiesteko etxe barnean gertatzen alzen hizkuntza aldaketa. Hainbat etxetan erdararako mintzaldaketa gertatu zen aurrek erakarrita. Eta orain ere, ez aldira hainbat etxetara eramaten ari aurrak eskolan eta plazan eta ikasten duten eta beretzen duten euskara, ez? Elementu guzia, transmisio paradigma ohikorretatik kanpo daude. Ikertzaileak ez dira ohartzen horretaz, ez? Eta ez dira ohartzen, aldiz ze elementu garrantzitsua den aurra izatea tartean, aurra izanen dugula, ez, bikote baten kasuan, ez, hizkuntza aldaketa egiteko motivazio garbia da aldiz aurra izatea, familia osatzea. Paradigman aipatu dut, orain maila politikoan aipatu dudana, nik uste dut xede aldaketa behar dela, ama hizkuntzan helburua paratzetik aurren arteko harreman estentrikoak, aurren adinkideen arteko harremanak dira helburua, eta euskaraz ez dakiten gurasoak ere aurren euskarazko sozializazioan implikatu. Hori gabe nekez emanen diogu itzulia dagoelari. Aurren egintzailetasuna edo agentzia, ez, aurrak eragileak direla aintzat hartu, eta batez ere aurren arteko harreman estentrikoetan arakatu. Hori nik uste dut jorratu gabe dugula neurri handi batean. Ez dakigu aur talde batean, ikastalde batean, nola gertatzen den hizkuntza bat edo betzea ezartzea nagusi. Zeren arabera den hori, talde dinamikaren ze elementuren arabera gertatzen den hori, elementu kuantitatibo hutsa da? Gaitasunarekin, gaitasun erlatiboarekin du harremana, lidergoaren, talde naturalen lidergoaren elementu bat ote dago, hori erabiltzen dugu, ikuspegi horiek landu ditugu. Helburua baldin bada aurren arteko komunikazio egoera ez instituzionalizatuetan euskaraz aritzea horiek, agian egoera komunikatibo instituzionalizatuak eskolaz kanpoko jarduerak adibidez, bide egokia dira horietan eragiteko da, transferentzia natural bat gertatuko dela pentsatzen aldugu. Hortan dago nik uste dut haunitz ikertu beharra eta programa esku hartze egokiak diseinatzeko. Eta eragingarri askotarikoa dela prozesua, hiztun bilakatzeko prozesua, eta ingurune erdaldunduetako atomizatzea gainditu. Hori izaten da inguru erdaldunetako gabezia hainbat aurrarenako, ez? Eskolan euskaraz egiten dute, etxean ia deusez, lagunekin pixka bat, kirol talean gutxi, plazan zerbait, hau da, utxune horiek, euskararen biziten jarraipen ikeza, nekez berma detzake, nekez nolabait horni dezake aurraren gaitasuna askitasun nahikoz, ez? Hiztun osoa, gogoz eta ez behartzen diotelako, baizik eta nahi duelako eginen duena bilakatzeko. Hori lortuko bagenu,
eta hori herrietan, edo auzoetan, edo euskara zaien artean egiten duten aurren belaunaldiak. Nik beti pentsatzen du gure aurrei jakinen dituzte ez dakizen bat hizkuntza, nolabait hizkuntza lingustiko, motxila lingustiko batzuk eramanen dituzte, baina euskararena ongi sartuta besoetan, sorbaldan ongi kokatuta, ongi betea, bizipen honez betea, haurtzaroan egikatzen den subjektibotasun eta emozio nolabait eduki horiek, eduki horiez betea, eta gero hartu dute bertzen motxila bat, bertze hizkuntza batena, eta alik eta gehien arditzatela. Baina ez ezatela utz bazter, behin ere euskararen motxila. Nolabait metafora polite da, nik guraso erraten diet hori, eta haien eskutan dagoela motxila hori betetzen joatea, kalitatez ere eta bizipen atseginez, eta horretarako euskaldun izatea gurasoa da elementu importantia, baina horretarako ez daude baliogabetuta euskara ez dakiten gurasoek, edo gu bilatu behar ditugu moduak haiek ere beren burua implikatuta izateko. Eta denbora agortu zait, esker mila eta barkatu ez bukatzeagatik.